Areta Herri Eskolak zutik jarraitzen du. Aurten Areta Herri Eskolak egiten dituela 100 urte, eta aurkeztu dugu ekainak 14an egingo dugun jaia. Urte guztian zehar egongo dira ekintzak, baina ekainaren 14an egingo dugu jaia handiena, eta aurkeztu nahi genuen eta gomitatu nahi genituen Areta Herri Eskolan ikasi, lan eta parte hartu duten aintzinekoak, oraingoak eta etorkizuneko jende guztia. Ekainaren 14an egun guztian zehar gauzak egongo dira Aretan eta Areta Herri Eskolaren inguruan. Besteak beste, herri bazkaria egongo da, jolasak, aurkezpen eta sorpresa asko egongo dira egun horretan.